Kaixo, orbean ikusten duzuen hori, ni naiz, Pepo. Lo asko egiten dut, egunean zehar gauza mordoa egiten dudalako. Altxatzen naiz, janzten naiz, gozaltzen dut, eskolara noa, eta arratsaldetan Jotameko superheroien akademiara noa. Bertan superbotereak erabiltzen ikasten dut. Iaz, kapa berdi argia lortu nuen, eta noski kapa gorria irabazteko lan handia egin beharko dut aurten. Badatorra matxo ni esnatzera. Egun on, Kutxuna. Altxatzeko ordua da. Eskolara joateko prestatu behar duzu. Goiz da oraindik. Ohean gozo egoten da begiak itxita eta gauza divertigarriekin ametsetan. Hala ere, egia esan, jolastokira joateko ordua iristen denean, lagunekin primeran pasatzen dut. Harrapaketan, pilotan, eskutaketan eta kromoekin jolasten gara. Eta kandela andereñoak batuketak eta kenketak egiten irakasten digu. Eta planeten, naturaren, animalian eta landaren inguruan ere gauza harrigarriak ikasi ditugu. Irakurtzen ere ikasi dugu. Oso zaila da. Baina bapatean letra guztiak bata bestearen atzean jarri eta hitzak agertzen dira. Hitz piloa. Irakurtzen ikastea magikoa da. Arratsaldean, eskolatik irtetzen naizenean, Jotameko superheroien akademiara joango naiz. Egunero bezala. Baina beste ezer baino lehen, Julianen dendatik pasatu eta goxokiz betetako poltsa bat jango dut. Txokolatezko palmera nahi dut. Eta kremazko opila eta txikleak edo poltsa bete txikle hobeto. Eta, hiru odeitxo. Kremazko opila eta... Zer da zarata hori baina? Norbait negarrez ari dela ematen du. Ara? Horko mandarina hori da ba negarrez ari dena. Mandarina bat negarrez? Zer egin beharko luke ni bezalako superheroi batek? Lehenbizi, entzun eta gero zerbait egin beharko dudala imaginatzen dut. Superheroien akademian, bikain aritu nintzen, behar duenari laguntza ematen ikastea irakasgaian. Kaixo, nire izena Pepo da, eta zurea, zein da zure izena? Nire izena Clementina da, eta mandarina bat naiz, ez alduzu ikusten? Bai noski. Baina batek ez ditu egunero negarretan ari diren mandarinak ikusten. Baina, zer daukazu? Zergatik egiten duzu negar, Clementina? Zukua agortuko zaizu. Aurrak eskolatik atera eta Julianen dendara datozenean, goxokiak eta opilak jaten dituztegu aukeratu beharrean. Horregatik egiten dut negar. Freskagarriak eta gozoak gara. Eta hotzeriarik ez harrapatzeko eta mukirik ez izateko ezin aproposagoa den C vitamina daukagu. Eta ze iruditzen zaizu gure laranjako lorea? Bizia eta divertigarria da, ez da? Eta gainera, azalak entzen badidazu eta tolesten baduzu, usain gozoa daukadala konturatuko zara. Egia esan, enaiz sekula horretan ohartu. Lagundu zaitzake dala uste dut. Pozik nago Clementina ezagutu dudalako. Gixajoa oso triste zegoen, eta bere arazoa norbaiti kontatzeko beharra zeukan. Egia esan, Clementinak arrazoia dauka. Zergatik jaten ditugu goxokiak, opilak, palmerak, eta ez mandarinak, sagarrak edo madariak. Zer egin dezake ni bezalako superheroi batek Clementinari laguntzeko? Badakit, Clementinari laguntzeko ideia bikaina daukat. Hau sinestezina da, txikitsu. Zortziak jo gabe eta jantzita zaude dagoeneko. Gaurkoa egun handia da, amatxo. Denbora gutxian asko irakatsi didan lagun handi bat daukadala konturatu naiz. Gaur, inoiz baino gogotsuago nago eskolara joateko. Clementina eta bere lagunak lagunduko baititut. Oso garrantzitsua den zerbaitetaz jabetu naiz eta nire ikaskideekin partekatu nahi dut. Aho zabalik utziko ditut denak. Superheroiaren ustegabekoa izango da. Nire plana martxan jartzeko unea iritsi da. Mandarina bat zuretzat, eta beste hau zuretzat, eta orain, adi denok! Ikuskizun handia astera doa! Ondo ari naiz gero, mandarinak gozoak, freskagarriak eta zaporetsuak dira, eta C vitaminaz beteta daude. Irakurtzen, idazten eta kenketak eta batuketak egiten ikasteko ez dago ezer hoberi. Baina andereño, enabilela janariekin jolasean. Nik gainontzeko aurrei mandarinak zein onak diren irakatsi baino enuen egin nahi. Ideia bikaina izan dut gero.
Andereñoa superheroi izateko balio ez duen superheroi honekin haserretzeko baino ez du balio izan. Gaur superheroien akademiara joateko gogorik ere ez daukat. Horrela jarraitzekotan, ez dut sekula kapa gorria lortuko. Ni entzuten jakin duzu eta laguntza handia eman didazu. Gora bihotza! Hemendik aurrera askarian mandarinak jango dituzue. Gozo daude, ezta? Horrela, errazagoa izango da batuketak eta kenketak egiten, idazten eta irakurtzen ikastea. Etzazue sekula ahaztu. Elikadura egoki batek eskolan emaitza hobeak lortzen, gutxiago nekatzen eta osasuntsuago bizitzen lagunduko digu. Eta ondo elikatzeaz gain, zenbat jan nahi dugun eta tripan zenbat kabitzen zaigun jakitea oso garrantzitsua da. Janaria ez da bota behar, jan egin behar da. Aurra asko dago guk daukagun zorterik ez daukana, eta ezin duena ez mandarinarik, ez haragirik, ez arrainik jan. Ez aztu sekula gu zorionekoak garela. Julianen dendan egon ondoren, nire lagun Feliperekin superheroien akademiara joan naiz, baina barrura sartu garenean dena utxik zegoen. Ez zegoen ikaslerik. Inortxo ere ez zegoen, bapatean, akademiako irakaslea eta nirekide guztiak ezustean agertu dira, txaloka ari ziren denak. Irakasleak esan dit, harro zegoela nirekin. Jolastokian iskanbila sortu arren, beste arazoak entzuten jakin izan dudalako. Eta Clementinari entzun eta laguntzearen ondorioz, eskolako aurrek mandarinak eta jaki osasuntsuak askaldu ditzaten lortu dudala. Eta harrigarriena! Kapa gorria lortu dut! Super kapa gorria! Itzela da! Superpoteren jabe izatea eta superpotere hauek besteak entzun eta laguntzeko erabiltzea superheroi batek daukan onena dela uste dut. Superheroiek adi egon behar dugu beti, inoiz arreta galdu gabe. Tira, argia itzali eta lotara noa. Bihar kandela andereñoak gauza asko irakatsiko dizkigu eta atxeden hartu behar dut. Agur eta hurrengora arte, etorkizuneko superheroia!